Bueno, ikasi ginen bintzat, ikasi ez da bine, ikusi ginen ze faio egin ginen lehen hostialen. Partio oso ongi prepatuta gara dutela, ideak garbi, importantena dezizioekin jogatu dutela, eta oso guztua ez da gaur. Bideoa zenbat aldiz ikusi Bergarako partiduarena? Bueno, 3-4 bat aldiz ikusi, ez da. Faio ikusteko gustatzen zait bastante kritikoa naiz nire burukin, eta bastante aldiz ikusi nun. Ikusi ginen nun faiatzen ginen, da mejoratzen saiatu gara bintzat. Ideak garbi eta dizdirare bai, dena irten zaizu gaur. Bai, ez da importantean uste dezizioa, dela partioa garbi zein behar duenik jakitea, ez da. Lehenko astan ongi ikusten nintzen, baina enion baten ez da pilota txispa falta bezala, eta gaur hasten bi entramentu inditut, bat fuerte eta bestea tekniko bat, ongi ikusten nintzen, ez da, entrenazan oso guzti ikusi naiz, aste honetan, da gaur frontoia bildurrakin, aunque tarte bastanteko tantoa izan, bildurrakin ibili naiz, ez da, baina, bueno, guztua oso. Da, bueno, partida oso arraro izan da, nik uste dut tetxo asko zegoela kantxan, biok iragazina ginen. Bueno, hasieran pixkat hasierako ditu tantotan oso gaski hasi naiz, oso urduri, baina, bueno, gero jonek utzatzen ditu, ni tanto onbatzeko egin ditut, azkenean pixkat partida zakardu denean, sufrituz nik uste dut atera dudala.